Xol Garmendia, Denis Itxasone legua hartuko duke duena Espainiako gobernu ordezkaritzan, beratzez egiten aritu gara. Egia da, aldi berean ere Donostiako Alderdi Sozialista Umezurtz geldituko dela? Ez dut uste, batez be, Donostiako Alderdi Sozialistan eta bueno, Euskadiko eta Gipuzkoako Alderdi Sozialistan, baita Bizkaian eta Araban ere, pertsona ugari daukagu erreleboak hartzeko, prest, gainera pertsona gazteak eta ondo preparatuak, beraz, alde horretatik oso lasai kantera ederra dakaguta. Nola erantzungo dio Marisol Garmendiak halako postu batek dauzkan beharrei? Ba, primera, nik uste dut Marisol Garmendia ibilbide luzeko pertsona bat dela, erantzunkizun potoloak euki ditu, ez bakarrikan Donostiko udaletxean, baizik eta Gipuzkoako Foru Aldundian ere, aipagarrixa da ukidaben papera, adibidez, mugitxartela martxan jartzeko ba, erantzunkizunean, eta uste dut pertsona oso egokia dela. Euskadiko historian, ba, gobernuko delegaritzan lehenengo emakumea izango da Marisol Garmendia, ez da? Mm-hmm. Emakume euskalduna, ba, preparazio honekoa, ibilbide luzekoa, uste dut postu ontarako pertsona oso egokia dela. Mm-hmm. Bere postua egun Donostiako udal gobernuko bozeramailea eta Alderdi Sozialistaren bozeramailea da, badakizu dagoeneko nork hartuko duen bere lekua, erabakita dago? Ba, ez ondino ez, eta arlo horretatik nuk uste dago biena dala, bera haiek taldian erabakitzea eta ikustia ze pertsona izaliken hobiena ba, erantzunkizun hori hartzeko, baina talde, ba, udal taldean ere pertsona ugari daude ba, postu hori hartzeko eta ez dakat inungo dudarik hartzen dauen pertsona bikain egingo da bela. Mm-hmm. Bueno, argitaratu da dagoeneko, Euskadiko Aldizkari ofizialean, orain bai esan dideko ofizialki bintzat martxa, atzera martxarik ez dagoela, hauteskundeak aprilaren 21 izango direla, eta zure leloa esanguratsua da oso edo, zer esan handi ematen dugu, aldatu bidea esaten duzulako, zer da aldatu behar dena, egun geneukanetik aldatu nahi duzunera? Ba, arlo askotan gidoi hori edo bide aldaketa hori posible dela uste dugu, ezta? Nik uste dut ontxe bertan gauza ugari ditugula mahai gainean aldatzeko aldia dakagula, adibidez, osasun sailean. Ba, bueno, pandemiatik abiatuta badakigu ba, gure osasun sistema fallak dituela eta ba, erronka demografikoa ikusitza, uste dugu hor, eukiko dugun panorama hemendik urte batzutara guztiz aldatuko dela. Euskadi pilo bat aldatu inda azkenengo urteetan, eta uste dut erronka hortan ba, ugari dakagula egiteko. Osakidetza beti goi mailean egonda, eta ontxe bertan dakagun zerbitzu publikoa, ba, bueno, falla batzuk ditu, eta falla horiek konpondu egin behar dira. Hezkuntza mailan, ba, PISA informeak ikusita, ba, gure ikasleen emaitzak ez dira hobienak eta hor ere aldia dakagu hobetzeko. Segurtasun sailean, atzo ikusi genuen Bilboko inkesta hortan, zer nolako kezka dakagu ba, gizartean, baina baita ere ertzainen artean, hor dakagun ba, ikamikak ere ba, konpondu egin behar dira. Baina beste arlo batzuetan eta sozialistak egin ditugun, egin degun lanaren arabera ere, ibilbidea segitzeko eta gauzak aldatzeko aukeria be badaukagu. Etxe bizitza sailean, enplegu sailean, ez dakit hor, ditugun erronkak izugarriak dira, ba, adibidez aldaketa klimatikoan, berdintasunean, esan dudan bezala osasunean eta zaintza ereduan, gauza ugari ditugu aldatzeko eta Euskadiren etorkizun hobe bat izateko. Balamalan gai guztiei buruz galdetuko nizu, baina bueno, lehena osasun arlokoa, Barakaldoko mitinean justu iragarri zenuelako lehendakari izango bazena, egiturari dagokion 2000 postu berri sortuko zenituzkela. Lehenago ezin ziren alako neurriak hartu, egiturazko plantilla hori handitu ahal izateko? Hartu dira, eta gainera aipatzia dakagu, Espainiako gobernuaren dekretu baten bitartez posible egin da legealdi hontan Euskadin 11.000 pertsona gehiago arlo sanitarioan lan egiten egotea, ezta? Eta hori oso aipagarria da, ze askotan Espainiako gobernuari
gauza asko leporatzen zaie hemendik Euskaditik, eta hor demostratu egin da zer nolako eragina dauka ere Espainiako gobernuak, baina arlo honian, ezta? Eta 11.000 pertsona gehiago ditugu Osakidetzako plantillan, baina horrekin ez da nahikoa, ezta? Eta hor behar ditugu plazak sendotu, eta arlo hortan ere, ba bueno, esatia dakagu 1.500 plaza gehiago ditugula azkenengo urtean, baina 2.000 gehiago ere falta direla somatu egin da Osakidetzako profesionalei entzun da, gauza oso importantia da Osakidetzako profesionalei entzutia, eta horren batematek ez dielako entzuten edo? Bueno, ba, uste dut askotan, ba, ariketa hori faltan bota indet. Ezta? Eta askotan, ba, bueno, ez dut esango arlo pertsonalian, baina bai, arlo profesionalian hortalka bat egon dela. Osakidetzako profesionalak dira, eta haiek dakite Osakidetzak dituen beharrak, eta Osakidetzan zer nolako neurriak hartu egin behar dira, eta nik ez dut euki inungo arazorik beraiekin berbaiteko, eta beraiek somatzen dituzten ba falla hortan ba lan egitea, ba falla horrek edo behar diren neurriak hartzeko, eta Osakidetza berriro ere zerbitzu publiko bikain bat izateko lan egitea. Uste duzuela ere kudeaketa hobea izan zitekeela, Pradalesek berak ere aitortu du gauza batzuk badaudela hobetzeko, eta lehentasunen artean kokatu du, baina gestioa ez da izan behar bezainona. Logikoki, baina niri harritzen nauena orain lehentasun moduan jartzia. Ez alda lehentasuna izan legealdi hontan. Ba, ni pentsatzen dut lehentasuna izan beharko litzatekeela, ez da? Momentu oro, ez bakarri pandemia ostian, baizik eta momentu oro. Nik arrotasunez esaten dut beti Osakidetza Euskal Sozialistak egin genuela, eta gainera goimailako nivel hartu zuenean ba, gobernu sozialista baten eskutik izan zala, ezta? Nik uste dut orain aukeria dakagula goimailara ere berriro ere bueltatzia. Osasun saila, hezkuntza saila eta beste arlo batzuetan eredugarriak izan baldin bagera, ba bueno, ontxe bertan ere, ba, goimailara bueltatzeko aukeria be badaukagula, eta gainera hori ez dakat inungo dudarik gehien posible hileiken alderdi bakarra alderdi sozialista. Etxebizitza delegeari aurkeztutako errekursoaren arira ere, izan dira batzuk interpretatu dutenak bazkide duzuen EAJ-aren arteko tentsio gisa identifikatu dela. Goizan Deniz Itxasori galdetzen zioten irratian, da berak esaten zuen, leialtasun kontua ez dela, baino bai konfiantza falta. Konfidantza falta, baina beti gogorarazi egin behar dugu EAJ-ari etzaiola bat be gustatu inoiz ez Euskadiko etxebizitza legea ez da Espainiakoa ere. Zet, hemerotekari begira, ba bueno, hemen entzundakoak izugarriak izan dira, ez da? Efekto llamada, hori kudeatzia ezinezkoa da, eta izugarrizko arazoak sortuko ditu Eusko Jaurlaritzan, eta bueno, demostratu egin dugu, ba lege hori, lege oso ona izan dela, pioneroa izan dela, eta eredugarria izan dela, beste autonomi erkidego batzuendako, eta baita ere Espainiako lege hori eukiteko, baina EAJ-ari etzaio gustatu. Eta esatia dakagu, Euskal legea, Euskal Sozialistak egin genuela, eta gainera, eta konplejurik gabe esaten dut, EH Bilduren babesa eta UPyDren babesa euki genuela, ba, lege bikain bat eukiteko, eta horren arabera ere, Espainiako legea sortu egin zen. Ez daki zer nolako eseskoak dituen EAJ-ak. 2015-ko legearen eraginkortasunaz ere, ez da gitorre badagoen hausnarketarik, ez da? Horren beste urte berandoko arazoa gogortu egin delako. Ez dut uste arazoak ditugunik, ez da? Kontrakoare esango nuke, ez da? Eta gobernantzaren eskutik uste dut arlo hontan gehiago egiteko aukeria dakagula, eta gainera arlo tentsionatuak aipatzeko edo egiteko aukeria be badakagula hemen Euskadin Espainiako legearen eskutik. Neri harritzen nagoena da EAJ-ak beti esaten zuela faltasala alako estatu mailan lege bat gauza hauek konpontzeko, estatu mailan lege hori eukita haren kontra joatia, ez da gain inungo zentzurinik. Badago eskuduntza urraketarik? Ez da gutxiago ere.
ez da gutxiago ere, eta gainera demostratu egin da, nik uste ba, eskutik doiazela bi legeak eta komplementarioa direla, eta gainera onuragarri xadala hemen Euskadi lege bat eukitea, eta Espainia mailan ere beste marko legal bat eukitea, hemen gauza gehiago egiteko, eta ez da oinungo arazorik, nik oso ondo ikusten dut bi legoiek eukitea, eta gainera bi lege hoien bitxartez gauza hobiak egitea. Nola eragin du honek, EAJ-arekin daukazuen harremanean, benetan ez da ezertxo ere izan edo? Ez da kainungo eraginik batez be bakoitza badakiela bestea non dagoen. Eta hori oso importantia da, batez be gauza hauek ba, sortzen direnean, pentsio gehiago ez sortzeko, ni badakite EAJ-aren postura zein dan, bagenekien zer nolako postura zekan 2015ean Euskal Legea onartu intzenean, eta bagenekien zer nolako jarrera zuen Espainiako legearen inguruan, beraz, deno dakigu non gauden, eta beraz hori ez du inungo arazorik sortzen. Dulazte bete pasatxo, elkarrekin izan zineten Andoni Ortuzar, Euskal Jeltzaleko burua eta Iñigo Urkullu lehendakariarekin batera, zertaz hitz egiten duten, balantzea egiteko aprobetxatu zen duten bilera horretan? Bai, batez ere balantzea egiteko. Nik uste dut oso positibo izan dela emondo egun egonkortasuna arlo guztietan, bai udal gobernuetan, baita ere foru aldunditan eta bain Eusko Jaurlaritzan, batez be gogoraztia dakagula, ze denboria oso azkar joaten da, eta gogoraztia dakagu zer nolako panorama geneukan legealdi hasieran, pandemia ondino bai gainean genuela, eta gero Ukrainiako gerraren ostean, edo bueno, Ukrainiako gerraren ondorioz genituen eraginak ikusitza, ba, bueno, oso importantia zala hemen gobernu sendo bat eukitia, egonkortasuna eukitia, eta baita ere beste alderdiekin ba, elkarrizketaren bidez hainbeste legea aurrera eramateko gaitasuna eukiduen gobernua. Eta bueno, hori egin genuen, ba, errepasoa emon legealdi honi, eta horren ostian, ba, bueno, lehendakariari agurra emotia, ba, batez be, gure azkeneko bilera izan dalako, bera lehendakari moduan, eta ni idazkari nagusi moduan, ze beste bilera bat ez degulako eukiko. Beraz, akordio beretsuak berresteko puntuan zaudete. Bueno, auskalo zertatzen. Ni beti oso asko errespetatzen dut pertsona kondino bozkatu egin behar dutelako. Nei harritzen hau beste batzuek beti hauteskundea baino leno mai gainean jartzen dutenean halako formulak, ezta? Botu gehien edo eskaino gehien dituena gobernau dezala, ni hori beti EH Bildutik eta batez ere Alderdi Popularretik entzuten dut. Bueno, ni naixago de jendia leno bozkatzia, eta horren arabera ikustia aber zer nolako aukerak ditugun, ze auskalo zertatzen dan. Bueno, amaik aldiz esan duzu Euskal Herria Bildurekin ez? Hori oso argi daukat, eta beti oso argi eukidet, ba, ondino ez da gaula ba, mimbrerik hori egiteko, eta guk ez dugu EH Bilduko lehendakari bat egingo, ez da beraiekin gobernu bat sinatu. Oso argi daukat, ez bakarrik arlo etikotik, baizik eta ba, bueno, gobernatzeko moduekin, eta gure gobernatzeko ze modu bat? Gure herri proiektua oso ezberdina da beria baino, eta ikusi egin genuen Gipuzkoan gobernatu zute nean zer nolako gobernu auki genuen, ba, bueno, modu horiek ere aldatu egin beharko dituzkete, baina batez ere gure herri proiektua, ez da, oso ezberdina da, beraiek independentistak dira, eta guztiz kontrakoa, ez da, nahixago dugu beste ereduat, eta hor aldia izugarria dakagu, hori ez du esan nahi, beste arlo batzuetan, ba, bueno, adostasunetara llegatzeko aukeria dakagula, eta adostasunak ere lortzen ditugula. Baina EAJ-tik ere bultzatu nahi da elkarrizketa hori, eh? Bueno, uste dugu hor arrisku bat badagoela, nik askoz be errezagoa ikusten dut EAJ-aren eta EH Bilduren arteko gobernu bat, EH Bildu eta PSren arteko gobernu bat baino. Hori argi dako hau.
Puntu honetan uste duzu baietz, gertuago egon litekeela? Bai, zergatik ez, azkenengo deklarazioak ikusita, argi eta garbi daukat, Otxandiano jaunak independentista dela, eta berak aitortuta EH Bilduren proiektua, proiektu independentista bat dela, eta Imanol Pradalesek ere aitortu egin da, bera, independentista dela, beraz, helburu berbera ukiko dute Euskadiren independentzia, zergatik ez lotu gobernu baten bitartez? Pradalesen hautagaitza jeltzaleak, orduan beste usain bat dario zuretzat? Auskalo, ez dakit, nik bere elkarrizketak ikusitza, independentista moduan agertu egin da, gero auskalo ze erabakiten duten. Nire helburua... Minora aldaketa bat ikusten duzu handu, Zaiona? Orain artekotik? Auskalo, ez dakit, gero ere prekampainan gauza asko esaten dira, eta gero ez dira gauzatzen, baina arrisku hori badago beti egonda, eta gainera esperientzia badaukagu, Ibarretxe planarekin, Lizarrarekin, nik argi eta garbi daukat, nun nagoen, eta ez naiz independentista, eta oso argi esatia dakat, batez be, inork beste gauza pentsatu ez dadin. Pradalesek zure gatik ere injustu antzeko zerbait esan zuen, eh? Zure hitzen morroi izango zinela ondoren, aurre kampainan esandakoekin. Nire helburua Euskadi gobernatzia da, eta nik esandakoa mandetuko dut azkenera arte. Orduan nik ez naiz morroia izango, nik entzunda dakat beraien EAJ-taren ahotik, kampaina eta prekampaina luzea ingo zaidala, eta nik uste dut denboria faltako zaidala hainbeste gauzak egiteko dakadanez dana azaltzeko. Oso lasain nago alde horretatik eta nahi beti oso argi hitz egin dut eta gainera esan dotana beti kumplitu indet. Oseak alde horretatik ez dakati nungo arazorik. Ontoren lehendakari izatera iritsiko bazaina beste kontu bat izango zen, oraindik paper hori ez izelako tokatu. Hori ea gertatzen da, nire esperantza ere badaukat. Bueno, zure alderdiaren zat, albiste txarrak izan diren Ábalos ministroaien inguruko albisteari buruz ere galdetu nahi dizut, hogeita lau orduko tarte emantziolako atzo exekutiba federalak, Esterpeinak prentxaurrean ala azaltzen zuen, eta kontrakori bintzat elkarrezketaren bitartean gertatu espalima da, Ábalosek dimisi hori akta hori ez du entregatu. Entregatu beharko luke? Noski baietz. Ez dauka beste irten biderik, ez dauka beste aukerarik, eta gauza hauetan alderdi sozialista oso zorrotz jokatzen dago, eta gardentasun osoz, eta gainera guk Espainiako gorteetan komisio bat sortzeko proposamen bat egin dugu, puente ministroak ere portuetan ikerketa bat hasi egin dugu gauzak argitzeko, eta arlo hontan oso zorrotzak gera, eta oso zorrotzak izan behar gera, eta nik ez dut esango Ábalos jaunak deliturik egin duen ala ez, hori justiziak esango dau, baina bere erantzunkizunare badauka pertsona horiek bera jarri zuelako. Beraz, ez dakat inungo zalantzarik, akta entregatu egin behar dau, eta betiko moduan gu beti zorrotz izango gara, eskatzen eta emoten azalpen behar diren azalpen guztiak gauzak argitzeko, eta justiziak bere lan egiteko, azkenera arte joateko, eta gauzak argitzeko, eta norbaitek deliturik egin behar dau, gartzelara joateko inungo dudari gabe. Eta joango ez balitz zer? Ba, nik uste alderdi sozialistak erramintak eukiko dituela, ba, alderditik kanpo kokatzeko edo gure taldetik kanpo kokatzeko. Alde horretatik oso zorrotz eta oso eredugarriak izan behar gera, kontutan hartuta... Akta entregatzearena ez dagoela ere, bere alderdiaren esku ez dator. Bueno, talde ministroa mogituko balitz, Sánchezen gobernagarritasunaren entzatareta komplikatuago jarri daitekela. Baina eredugarriak izan behar gera. Eta hor, ezin dugu inungo zalantzarik euki, eta uste alderdi sozialista oso zorrotza dela alde horretatik. Guk ez dugu inungo ordeinagailurik apurtzen, ez dugu inungo komisiorik oztopatzen, ez dugu inori alako Fuerza Luis SMS-erik bidaltzen. Alde horretatik oso zorrotzak izan behar gara, eta alde horretatik oso zorrotzak izango gara. Bauzeko marraketa hiru minutu denen kontuz eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Animo eta zorte hon, orain lanpetuta zabiltzateta. Mila esker, aspertzeko aukerarik ez daukagu. Aspertzen bale mazara, gure gana tarte bat bale maukazu. Bagoazte...